La la ri la ri. La la ri la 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 la. La la ri la ri la ri la ri la ri la ri la la. La la ri la ri la ri la ri la ri la ri la la. Niri ez eitezko batzea gustatzen, abiso. Osea, abesten du nire burua motibatzeko, baina, klaro, egiten dugu erdibana dena, orduan gaur tokatzen zain niri eskobatzea eta handerri sukaldatzea. Niri gustatzen zait sukaldatzea eta handerri eskobatzea. Baina erabaki dugu, denok ikasi behar dugu denetarik egiten. Eta horrela egingo dugu. Baiet, Ander! Pitxon! Ea zer jaten dugun gaur, Ez komplikatu ere gehiagi, bale? Bazkaldu nahi dudala. La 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 la. Por cierto, eskerrik asko Instagramen erantzun didazuenak, Pantxikalamur gogoratu erantzun behar badidazue zerbait Pantxikalamur, bale? Asmatu duzue, gehienek asmatu duzue. David Bowie da. Batzuk ez duzue asmatu, baina zer da importanteena hemen? Parte hartzea, pitxinez, eta pitxinaz, eta pitxirrunikaz. Bale, venga.
Ze kontemporánea, Ander? Zuri gustatzen zaizun bezala, Kontemporáneo, el rollo, konzeptual, Ai, nola ezagutzen zaitudan ja, Ni parto Ander zurekin. Ander, orain bromak aparte. Iraiak bidali digu bideoa. Gu gure etxeetan ensaiatu behar dugu eta egin behar dugu. Eta bidali behar dugu beti bezala Pandoraren kutxa badakit nola den. Egiten ari naiz brometan. Pandoraren, Pandoraren kutxa, kontemporaneo izatea, ze bero ematen duen kontemporaneo izateak, ezta? Eta, mira, eta gainera haiek jartzen dira horrela, rollo desganao, bai, ez kontzeptual, mira. Pandoraren kutxa @.com Pandoraren kutxa @.eus Pandoraren kutxa @amaikatelebista.eus Venga, irakurriko dizut ahoa, zuk esan eta. Oie, baina dena batera ez. Ander, a ber, Pandoraren kutxa? Abildua! Bale, orduan hasiera ongi izaten ari nintzen. Bale. A ber, pero kontemporánea, Pandoraren kutxa, abildua, Amaika.eus. Aire ereza da. Pues lasai, orain esango dutena ni. Pandoraren kutxa, abildua, Amaika.eus. Kaixo, Nireia naiz eta hurrengo bideoan dantza bat erakutsiko dizuet. Dantza hau Zirika zirkusen hurrengo animazioan dantzatuko dugu, berrera bizin, eta konpostajearen inguruko dantza bat da. Nik oinarrizko pausoak erakutsiko dizkizuet, baina gero bakoitzak bere estilo emango dio. Batzu gehiago mugituko dira, bestea gutxiago, baina era guztiak ondo egongo dira. Beraz, animatu dantza ikastera eta gutxi barru ikusiko dugu elkar. Praktika, kompostero gara, basta
I'd get it one piece at a time, and it wouldn't cost me a dime. You'll know it's me when I come through your town. I'm gonna ride around in style, I'm gonna drive everybody wild, 'cause I have the only one there is around. I get it one piece at a time, and it wouldn't cost me a dime. You'll know it's me when I come through your town. I'm gonna ride around in style. I'd get it one piece at a time, and it wouldn't cost me a dime. You'll know it's me when I come through your town. I'm gonna ride around in
Ander, polita uzten ari naiz, lorategia, Bira, loreak, bira hauek, lirioak, bira hori gure laguna. Aizu, ez dizut inoiz piztu gure iturria, ezta? Pues igual piztuko dizut orain, txuin pixka batean. Begira. Hau egin du bolik, Luis Lainezek, bakizu, konfuso eta hori egin du berak, prestatu du horrela eta hor jarri du zirkuito itxia. Eta bira, magia. Tatxan! Ura, eta ematen du budika horrek egiten duela txisa. Ez zaizu bururatu, Ander, zuri. Bira, ateratzen da berde. Ze badarama ez dakizen denbora piztu gabe, eta ateratzen da berde. Aldatu barko diogu ura, bale? Hemen ezin zara sartu bainatzera, Ander? Ematen dio pena, zuek ez duzu ikusten, baina Anderri ematen dio pena. Baina aldatuko dugunean, ura nahi bat duzu sartuko zara. Bale, mitxiko? Oso ongi. Eta enaitzere bai, bale? Eta hemen ditugu ajete batzuk, bale? Uzten badituzu denbora asko, bihurtzen da baratxuri, eta bestela baratxuri freskoa. Eta hemen ditugu marrubiak, hasi zirela ateratzen, baina ez dakit zer gertatu den, ilundu dela berriro, eta ez dakit zer gertatuko den. Bira, marrubiak. Eta hemen daukat kompostera. Gero, nik ere egingo dut, Iraiak bidali digun koreografia, bale? Eta egingo dut honekin, zen azka! Ezi, klaro, komposta, komposta da dena, bale? Eta gero, aizkorarekin egingo dut pixka batola, bale? Jaso dugun guztia, bale? Hartu behar dugu orain, eta eraman, bale? Bizkarra ematen badizut lasaize, bizkarrak ere politak dira, bai? Venga, bueno, pues ya está. Venga. Uy.